Iruñeko epaitegien aintzinen agerraldi egin du Aroztegiko Elkartasun Komiteak otsailaren bateko manifestazioa joateko deialdi egin du. Nafarroko lehendakariak aurrera doan, benetako Nafarroa aldarrikatu du etorkizuneko erronkei aurre egitearekin batera. Nico Williams eta Naiara Irigoyen dira 2024ko kirolaririk nabarmenenak. Nafarroko gobernuaren kirol sariek Oses Construcciones Ardoi emakumezkoen saskibaloi taldea eta Ker Pharma gizonezkoen txirrindularitzako taldea ere saritu dituzte. Nafarroa turismo sektoreak 2025ean izango duen hazkunde aurreikuspenik handiena duen 4 komunitateen artean. Abian jarri dute Iruñako udaltzaingoaren egoitzako eguzki instalazio fotovoltaiko berria instalazio zarra erregin zen pasaden irailean sute baten ondorioz. Kondestableen ikusgai dagoen erakusketa baten bidez, etorkizuneko euskal pilotaren interpretazio zentrorako hautatutako 5 proiektuen infografiak eta deskribapenak aurkezten dira. Aroztegiko auzipetuei elkartasuna adierazteko otsailaren bateko manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. 100 kolektibo elkarte eta alderdi politiko baino gehiagok bat egin dute otsailaren 1 Iruñan egingo den manifestazioarekin. Hau arratsaldeko 4 irtengo da epaitegietatik. 7 inputatuek 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko isuna ordaindu behar dute. Ustez, Lekarozen luxuzko hotel bat eta golf zelai bat eraikitzean geldiarazteagatik. Munduko bertze zenbait txokoetan bezala, Euskal Herrian ere lurra garrasika ari zaigu. Oiukari zaigu defendatzeko eskatzen, erasoak alditzeko babesa eske. Bizitza arriskuan dagoela 11 modutan adieraziz. Lurralde honek zaintzen gaituen bezala, guk ere badugu lurralde hau zaintzeko ardura. Beraz, erantzukizunez jokatzeko tenorea da. Lekarozko herrian gertatu dena, eta gertatzen ari dena, Euskal Herriko zenbait herritan gertatzen ari denaren bertza adibide bat da. Zenbait modutan, Aturritik Ebrora errepikatzen ari den realitatea da Aroztegiko proiektuaren bizi duguna. Izan Nafarroan, Gipuzkoan, Lapurdin, Xiberoan, Bizkaian edo Araban, arnasten dugun airea eta edaten dugun ura kutsaturik daude. Gure herri lurrak, baserriak eta oianak xehatu nahi dituzten proiektuak inposatzen ari zaizkigu. Espekulazioa eta diru gosea oinarri dutela, belaunaldiz belaunaldi denenak eta denendako izan diren balabidea kontatu nahi dituzte jauntxokar batzuek aberasteko. Herritar langileak prekaritatera kondenatzen gaituzten bitartean. Joera honekin ohartu behar gara, gure ingurarekin batera, gure kultura eta hizkuntzak ematen digun mundu ikuskera ere desager daitekela. Auzolana, herri batzarra, lurraren jabetza publikoa eta bizitza erdigunan jartzen dituzten gorputzak eta herriak traba egiten baitiete menpenai gaituzten kapitalismo cis-heteropatriarkal eta kolonialari. Baita, sistema hau oinarritza duten Espainiar eta Frantziar estatu zapaltzailei ere. Bizitza sostengatzeko ezinbertzekoak ditugun balabideak eta bizimoduak defendatzeagatik zigortu eta kriminalizatu nahi gaituzte. Hontakoan, Aroztegiko kanpaldian parte hartzeagatik 7 lagun kartzela bidali eta ekonomikoki ito nahi badituzte ere, badakigu zigor honek herri oso baten bizirauteko gogoa eta burujabe izateko borondatea zigortzea duela benetako helburu. Errepresioaren bertza adibideat baino ez da. Guztira, 20 urteko kartzela eta 56.000 euro eskatu dizkiete. Eta gainera, enpresak Espainiako eta Nafarroko gobernuari 43 milioi euroko kalte ordaina eskatu nahi die. Argi dago, epaiketa honek ez dukela baztan bakarrik jarriko jopuntuan. Euskal Herri osoa baizik. Honen aintzinean, herri gisa ozen eta modu bateratuan erantzuteko beharra ikusten dugu. Eraso hauen guztien aintzinean, argi errateko hemen lurra eta bizitza defendatu nahi duen herri bat dagoela. Ozen errepikatuko dugu herri hau ez dagoela salgai, eta mendez mende egin dugun gisan, bortxaz guztiona dena bere ganatzera etortzen badira, aintzinean edukiko gaituztela eskubidez dagokiona defendatzen. Guztionengatik, Euskal Herritar zein gure herria bizirik mantentzaren alde egin nahi duten aliatu guztiak deitu nahi ditugu gurekin batera otsailaren 1 Iruñan. Nafarroko epaitegietatik arratsaldeko 4etan aterako den manifestazio nazionalean parte hartzera. Gaur, manifestazio nazional honen deialdiarekin bat egin duten zenbait eragileen ordezkariak gurekin ditugu. Hemen bakar batzuk daude, baina orotarat 139 eragilea atxikitu dira gaur gero jendarteko zenbait arlo eta autobusak antolatu dira Euskal Herri osotik. Eskertu nahi ditugu ondarreko hilabete hauetan deialderekin bat egiteko lanean ibili diren eragile guztiak. Aldi berean, animatu nahi ditugu orain arte beren atxikimendua eta babesa erakusteko aukera izan ez duten eragileak otsailaren 1 bitarte deialderekin bat egiten dutera publikoki adieraztera.
Lurraren defentsan kriminalizaziorik ez. Aroztegiako 7 auziperatuendako elkartasuna, aroztegia gelditu. Bai, azkenean talde kriminal bezala izendatze horrek aroztegiko kanpaldian pasatu zena, bai uste dugu sortuko duela gainera ez bakarrik desproportzionalitate bat auzi zehatz honetan, baina baita ere herri mugimendu oso handako arrisku badela aurrekari penal bat sortzen alduelako Nafarro mailan eta gero gainontzekora zabaltzen aldena, eta hortaz garrantzitsua iduritzen zaigu herri mugimenduak bere osotasunean ere honei erantzuteko prestutasuna erakustea. Kontrako mendeko gisa hartzen zuen. Bai, noski. Azkenean bide judiziala izan da urtez urte aroztegiko makroproiektuan kontrako borroka gelditzeko erabili izan den tresna gogorrenetako bat, eta hau bertze kasu bat da, eta igual inoiz baino gogorrago jo nahi izan duena enpresak, eta noski, bere momentuan izan zen garaipen txikioi merkatrako ez den mezu hori zabaltzeko ere erabili nahi dutena. Nafarroko lehendakariak zuzendaritza publikoaren 5. topaketa ireki du. Bertan, Nafarroko gobernuko kideak eta administrazioko unitatetako zuzendari nagusiak bildu dira. Nafarroko Artxibo Orokorreta Errealean, Nafarroko gobernuko zuzendaritzako kideak bildu dira eta herritarrei kontuak emateko lehen ekitaldia aurkeztu dute. Gobernuak herritarren aurrean hartutako konpromisoa da eta lehendakariaren arabera eraginkortasuna eta efizientzia eskatzen ditu eta gardentasuna eskatzen du. Exekutiboko buruak benetako Nafarroa eta gobernu eskudunaren eta gai denaren ekintza defendatu ditu. Erkidegoaren indargunez jabetzen baita. Baita batez ere auleziez eta mehatxuez hoiek baitira bere kezka nagusia. Lehen kasuan Txibitek iragarri du 2025ko lehen seihilekoan Almandozko tunel berria eraikitzeko obrak lizitatuko direla. Baita 121 errepidearen zati berri bat ere, tunelen arteko tartea izenekoa. Bi obra hauek 67 milioi euroko aurrekontua dute eta Belateko tunel berrian dagoeneko egiten ari dira 76 milioi euroko inbertsiori gehitu behar zaizkio. Gainera, lehendakariak konpromiso hartu du Lurralde Kohesiorako departamentuak datorren udaberrian Landabengo trenbide saihesbidearen lehen obrak lizitatzeko. Ezinbesteko obra baita nabarmendu du salgaien trenbide garraioa bermatzeko eta beraz, industriarako lehiakortasunerako elementu estrategikoa. Azkenik lehendakariak aipatu du Adifek Castejon eta Campanas artean exekutatzen duen trenaren plataformaren tartek 408 milioi euroko obrak egiten ari direla une honetan. Nico Williams futbolaria eta Naiara Irigoyen korrikalaria gizonezko kirolari eta emakumezko kirolari onenak izan dira Nafarroko gobernuak urtero ematen dituen kirol sarietan. Lehenengoaren kasuan, Espainiako selekzioarekin 2024ko Europako txapeldun titulua lortu izana aitortzen da. Non finaleko jokalari onena eta bere klubarekin 2024ko Errege Kopako txapeldun titulua lortu zituen. Naiara Irigoyen bestalde kilometro vertikaleko disiplinan mendiko laizterketako munduko txapeldun tituluagatik eta Salomon Golden serie eta bertze serie bezalako nazioarteko zirkuituetan parte hartzagatik saritu dute. Talde honenen kategorian emakumezkoen saskibaloiko Oses Konstrukzion Ardoi eta gizonezkoen txirrindularitzako Farma izan dira aukeratuak. Oses Konstrukzion Ardoik saskibaloiko Endesa ligara igotzea lortu du aurreko denboraldian eta Farmak 3 etapa irabazi ditu 2024ko Espainiako itzulian. Buruzagi honenaren saria Manolo Azkona jaso du aurten hil ondoren txirrindularitzan egindako lanagatik. Kirolari berri honenaren saria ex-equo Europako junior erlojupeko txapeldunak eta errepideko munduko txapeldun ordeak lortu dute. Txirrindularitza Paula Ostiz eta Xavier González munduko junior eskubaloi txapelduna. Nafarroa Madrilgo Fitur nazioarteko turismo azokaren 2025 edizioan aurkeztuko da. Aurtengo fakturazioaren 5% hazkundearen iragarpenarekin. Estelturrek aurkeztutako azken txostenak adierazten duenez.
Foru komunitatea da Espainian enpresa perspektibarik onenak dituen laugarren helmuga Madrid, Katalunia eta Kanarien atzetik. Zaindu gure sekretua lelopean, Nafarroak turismo jasangarria eskaintzen dio publikoari, esklusiboa, ingurunearekiko errespetuarekin konprometitu eta masifikazioetatik urrun dagoena. Azoka sektoreko profesionalentzako hitzordu garrantzitsuenetako bat da nazioartean eta hala erakusten dute haren zenbakiek. 152 herrialde 9.000 enprese, 150.000 profesional baino gehiago eta 1.000 pertsona inguru hurbilduko dira urtarrilaren 22-tik 26-ra Espainiako hiriburuko IFEMA esparruan egingo den Fitur ekitaldira. Duela 4 hilabete errezen Iratzeko monasterioaren bigarren zenbakian dagoen Iruñeko udaltzaingoaren eraikineko estalkia. Atzo goizen Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordea udaltzaingoren egoitzan izan da eta bertatik bertara ikusi dituzte estalkiaren akabera eta armazoi berriak. 136 moduluko instalazio fotovoltaikoa jarri dute armazoi berri horretan, sutearen ondorioz errezen instalazioa ordezteko. Azpiegitura hori denbora tarte oso laburrean zahar berritu ahal izan dute Energia Agentziaren eta proiektu estrategikoen eta herritarren segurtasun eta bizikidetzako alorren elkarlanari esker. Lanak 4 hilabete eskasetan egin dituzte udaleko hainbat alorren elkarlanari esker erran bezala. Proiektu estrategikoen alorrak azpiegituraren egoera aztertu zuen eta eraikinetik hondakinak kentzeko eta ura garbitu eta iragaizteko lanak agindu eta kudeatu zituen. Lan horiek Construcciones y Excavaciones Herriberri enpresak eta Construcciones Jose Miguel Ibáñez SL enpresak egin zituzten. Azkenik, hiri bizigarri eta jasangarriko alorrak, Energia Agentziaren bitartez, MB Solarrek instalazio fotovoltaikoa jartzeko lanak lizitatu, adjudikatu eta gainbegiratu zituen. Instalazio fotovoltaikoa gaur jarri da martxan guztira 158.255 euro ordaindu zaizkie hornitzailei eta seguru konpainia arduratu da kopuru hori ordaintzeaz. Kondestable Jauregiaren bigarren solairuan, otsailaren 16 arte iraungo duen erakusketan Euskal Pilotaren interpretazio zentroa diseinatzeko idei lehiaketan hautatutako 5 proiektuak egonen dira ikusgai. Hainbat panelen bidez erakusketak 5 proiektuen birsorkuntza, infografia, planoak eta azalpenak bilduko ditu. Herritarrek proiektuak ezagutu eta ekarpenak egin ditzaten. Iruñeko udalak parte hartzeko prozesu bat ireki du proiektuari buruzko iritziak eta iradokizuna biltzeko. Zentroa Zezen plazaren atzealdeko Orubean egonen da. Aralar kalearen da Hemingway eta Juan Moya Barnedo pasealekuen artean. Prozesu horretan parte hartzea erraisteko Iruñeko udalak hautestontzia batzuk prestatu ditu erakusketaren gunean bertan, herritarrek proiektuei buruzko iradokizunak helarazteko. Parte hartzeko prozesuari buruzko informazio guztia Erabak Iruña webgunean konsultatzen alda eta webgune horretan bertan ere egin daitezke hautatutako proiektuei buruzko iradokizunak.